Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, Semeok etorkitzango humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki da tribula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitza. Egin bezatu nodoik. Gainzunako genitenzia herriak jauna, presta bezaz zure herria pasko jaietarako. Eta iguzu, elkarteko gorputz ezitzean guztio barne berrizerako izan dira. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitaldez, zure gine eta Espiritu Santu ezin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi. Amen. Ezekiel profetaren egoki. Honela mintzoa jauna, gaiztoak egindako pekatuak daun baitu nire aginduak hobetzen. Eta legez eta zuzentasunez badabil biziko da eta ez da hilko. Ez dira gogoan hartuko arren egin dituen gaiztakeriak zuzen inbidelako biziko da. Gaiztoak eriotza nahi dute du. Bajanik dio jauna, ezan dut nahi, gaiztoak bide txarrak utzia bizitzea, zintzua berriz bere zuzentasunetik okertzen bada, eta pekatu egiten badu, gaiztoak hori dituen txarkeriak eginez, ez dago gogoan hartuko arrek egin zuen zuzentak egindako makurkeriagatik. Egin duen pekatuarengatik hilkola. Zuek, zintzuek ez da zuzena jaunaren jakobidea entzun bada irraletxe. Nere jokabidea zuzena ez dela. Jokabide okera ez hotela gero zuena. Zintzua bere zuzentasunetik okertu. Gaiztakeria egin eta hiltzera bada, egira zuen gaiztakeria gari hiltzen da. Eta gaiztoak egindako pekatoa damunduenak eta legez eta zuzentasunez da bilenean berak biziaren zartu bere burua. Bere pekatuak ikusita bioz berritzen bada eta egindako gaiztakeriagatik guztiak damu baitutu biziko da eta ez da hilko. Jaunak esana. Zuk eman jauna, Aldiatan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Zuen zuzentasuna, idazkariena eta farisearena baino handiagoa ezpada, ez zerate sartuko zeruetako erreinuan. Entzuna duzue, nola agindu zitzaien antzinakoei. Ez duzu inoriko, eta norbait hiltzen duena, errudun izango da uzitegian. Nik ordea hau diozuet, anaia
haserre hartzen duena, errudun izango da auzitegian. Bere anaiari zoroa esaten diona, errudun izango da batzarrean. Eta sinisgabea esaten diona, zure izterako errudun izango da. Beraz, zure eskaintza aldarera eramaterakoan, gogoratzen bazaizu zure senideak baduela zerbait zure auka, utzi ezazu eskainaia han bertan, aldare aurrean, eta zoaz lehenengo zure senidearekin pakeak egitera. Etorri orduan eta egin zure eskaintza. Egizkiztu pakeak lehenbailen zure etxaiarekin, bidean arekin zoazen bitartean. Etxaiak epailearen esku utzi ezaitzan, eta epaileak ertzainaren esku, eta giltzarrean sarri zaitzaten. Haranik egia esan, etzera nekaterako azken txampona ordaindu arte. Jaunak esana. Bi gauko evangelioaren inguruan, ohartzen gara, Jesusentzako garrantzia handia duela lagun urkoa nola tratatzen dugun. Gure lagun projimoarekin nola portatzen geran. Ez da, hain zuzen ere bakarra, gure erlijioa jainkoarekin zuzenean daukagun tratu bat eta beste guztiek zer ikustekorik ez balute bezala. Gure lagun urkoarekiko tratua nola baitere isladatzen da baitere jangoikoarekin dugun tratuan. Jangoikoaren borondatea delako elkar maita dezagula, elkar lagundu dezagula. Jesusek are gehiago esan du, hauekako txiki bati egiten diozuena, niri egiten didazuen. Hau da, bere borondatea da, norbaiti laguntzen diogularik, pentsa dezagula Jesusi berari ari gerala laguntzen. Santu askok modu hortan bizitu izan dute, karidadea, eta oso bezkiz egoen jendeai, oso behartsu bazien pertsonak, oso baztertu bazuen pertsonak, tratatzean sentitzen zuten Jesus berberarekin egongo balina bezala. Eta modu eder bat jainkoarekin tratu dutzen. Como también nos dice Jesús en otro momento del Evangelio, ¿cómo vas a amar a Dios a quien no ves si no amas a tu hermano a quien ves? Nos está recordando que el amor a Dios y el amor al prójimo están relacionados estrechamente. Digamos que el amor al prójimo nos lleva también a amar a Dios. Y el amor a Dios, cuando es verdadero, nos lleva también a amar al prójimo. Por eso, en este Evangelio de hoy, Jesús nos está diciendo: si vuestra justicia no es mayor que la de los escribas y fariseos, no entraréis en el reino de los cielos. Quiere decir, con esto los escribas y fariseos estaban muy centrados en el cumplimiento estricto de las normas, además muchas veces entendidas de una forma muy literal. Jesús no está diciendo que eso esté mal, pero está diciendo que se están quedando en lo más pequeño, olvidándose de lo más importante. Y la dureza que presentaban ante las personas, excluyendo a algunos, por ejemplo, cuando Jesús, el ejemplo que en la práctica lo llevó a cabo en muchas ocasiones, era la de curar en sábado. Una persona que estaba sufriendo durante mucho tiempo, estaba mal, estaba enferma, y Jesús le curaba en sábado. Entonces aquellos escribas y fariseos, no todos son igual, nunca hay que generalizar, habría algunos que no, pero muchos de ellos se enfadaban, se escandalizaban. ¿Cómo puede en sábado hacer un trabajo Jesús? Y olvidándose de que esa persona había sido liberada de un sufrimiento terrible, y eso no les importaba. Por eso Jesús, una y otra vez, y cuando leemos el Evangelio, muchas veces cuando se habla de un milagro, el evangelista lo subraya. Era un sábado. En un sábado Jesús llegó a tal sitio y curó. Y muchas veces aparece cómo se enfadaban con eso. Por eso Jesús nos quiere advertir de ese peligro. Él quiere el cumplimiento
les está diciendo a los escribas y fariseos que no cumplan la ley o que no lleven a cabo los preceptos, pero que tienen que hacer desde dentro, desde el corazón, y que el amor de Dios no puede, vamos a decir así, separarse y excluir a los seres humanos que tenemos alrededor, sino que tiene que ir unido. Esto es lo que Jesús nos enseña. Y no solamente no matar, nos está hablando hoy de no odiar, de si tú le llamas a tu hermano Zoroa, loco, necio, no sé cómo dicen en castellano, también serás culpable. Es decir, no solamente es el llegar a hacer el daño, sino también el odio contra el hermano, donde hay que poner la lucha dentro del corazón. Evidentemente somos seres humanos y muchas veces no controlamos completamente, uno puede tener un sentimiento y tiene que tratar de canalizarlo, pero quiere Jesús que pongamos ahí la lucha, no tratar de no odiar, de tratar de no insultar, eso es un poco. Y luego, y por esto termino, nos habla de la importancia que tiene buscar la paz y reconciliarnos unos con otros. A veces será muy difícil o puede llegar a ser imposible, pero quiere Jesús que esa sea la voluntad del cristiano. De alguna manera, generosidad, humildad, buscar gestos de distensión, es un poco lo que Jesús nos ha enseñado y quiere que tratemos de hacer. No conseguiremos siempre, pero quiere que la voluntad del cristiano sea hacia la paz, hacia la reconciliación. Le pedimos que este tiempo de Cuaresma, que es siempre un tiempo de transformación a mejor, y quiere que sea para eso, la Iglesia nos lo propone para eso, nos ayude también mediante la escucha de la palabra de Dios. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu bakea, nalaketako bakea nagusi izan dadin mundu osoan, eska bezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki kontutan izango ditugu Martin Uruzeaga eta Nikolas Saudias jaunak bere baitan hartu, eta handik gure egin dezaten, eska bezaiogun jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizu eskaria Jesu Kristo gure jaunari. Bitartez. Amen. Zure fededunak anima garriturik, zuri esker pozez doaz urtero, pazko misterioetara. Gehiago otoitz eginez eta elkar maiteago izanez, bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta. Jainko semeen grazia betera hel daitezen. Horregatik, aingeru eta goibuekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari gorazarri hau beti eta beti abeste. Santo, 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 Giran guztien aiko hauna.
Santu egizkiztu bada, hobitatu hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalua berdin karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren karizta data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu ere hau nire hori gari. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen erioza eta tristura gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugu non Espiritu Santua bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meintasun osora Frantzisko Emerita Santuarekin, Florentzio gure hartzailearekin eta elizkizo guztiekin batean. Gogoan izan jauna, piztego itxaropena familian gure senideak eta hildako guztiak. Bereziki, Martin, Nikolas, Arizazuz erorperiaren argitan, erruki zakizkituaren, guk guztiok betiko bizitzen itxidezagun, jangoikoaren ama Maria Tobatxuarekin, San Jose ere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honegan, zuri eta jangoiko alduztik, horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agindu eta erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan bezagun. Gurea, zerrenan bezala, saldu izan zure izena, edo bete zure errema, egin beti zure naia zeruan bezala gurean ere, emaitu gaur egunotako ongia, barkatu gure zorak, gure gure zorrimen kartatzen dugu zero, eta ez zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi daitezen eta eskualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaila gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure semala apostoluen pakea guztien dizuet, nire pakea ematen, begira zure eliza sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, eman jozko elizari pakea, eman batasuna. Errege biziko izela gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eman jozko pakea.
guztia honek jauna indar berri gaitzala. Pekatuaren zaharkeriatik garbituta, Salomoneko ondasunak iritsi ditzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bere zaintzatela jainko guztia dunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.